Benetarrok, eguerdion eta ongi etorri zuen etxera, zuen sukaldera, zuen momentu lasaigarrira. Eta gaurkoan, errezeta, beti bezala, piekarreko izizu, luzea, bestea motzagoa, eta luzean, inoiz erabili ez dugun osagai bat erabiliko txorienen. Faisaia ekarri du, gaina eizeko faisaia, eta hau ez da faisaia, hau ekarri zuen nahi eta, olako oiasko txikia pikantonero deitzen dienak, eta alderak eta egiteko, biak famili berdinekoa dira, nik erekin faisaia oiaskoan familikoa zanik, baina, hau eizekoa da, eta hau... Eta nabari da, horrela xe ikusita koloria eta... Koloria gati bakarrik, tamaina gati bestela... Baina, gero bai gehiago koloria, ez da? Eta gero luma eta hori, faisaiak oso berezia dira, oso polita dira. Gaur, errezeta, zar bat, betikoa, salmisa prestatuko, faisei salmisa, klasiko handi bat, sukaldaritzakoa. Eta gaina erakutziko izuet gauza bat. Hau, nera Mari askotan sirikatzen esaten diot, baina gure etxean beti ogi birrindutik eta gauza pasatuta beti izan dira albardatuta. Gu hosteleitza ikasi genuenean, albardatzea dala hegazti atal bati hirugiarra jartzea. Paparrean daulan, laberatzen dugunean, samurtasuna eta koipea emateko. Orduan, hemendik aurrera zuek ere badakizue albardatzea hori dala. Orduan, teknika hori ikasiko dugu lehen errezetan. Bigarren errezetan? Bigarren errezeta oso errezeta erreix bat, azkar bat eta goixo bat izango da. Kasu honetan, platerean erakusterako garaian era ezberdin batea egingo dut. Kasu honetan, brotxeta batzuk ekarri ditut eta platerean gamba batzuekin eta vinagreta edo olioz pinberezi oso batekin, estiarekin, fruta azido ezberdin batzuekin eta horrela egingo dut oso goxoa gelitzen duana, bisualki ere oso politia ikusten dana eta oso era errezean egingo dena. Neri hain erreza estanez, adi egon eta haitu nola hasiko dugun gure lehen errezeta. Faisaia irikatza eta piper beltza bota, gero hirugiarra gainean jarri, lotu, eta 200 gradutara 25 minutu laberatu. Bien bitartean, tipulatxa senarioa eta tipula txiki moztu eta erregosten jarriko ditugu gurin pixka batekin. Faisaiatara, 4 ataletan hegalak, paparra eta iztarrak atera, eta ezurdura guztia barazkikin batera erregosten jarriko du. Ardoa eta patxarra gehitu, faisaiaren gibela ere, eta gero iragazingo du. Faisaia erretzeko erabili dugun erratiluan barrengorriak laurden eta moztuta egin, eta bukaeran zerbitzatu dena plater batean. Hemen, errezeta hontan gero lagungarri moduan, ez ditut aipatu ere, boilurra daukat hemen, lehen potoko boilurra, hau ez da legunean ekarri nuen freskua, hau ja potokoa da, indar gutxia dauka, baina hala ere ondo dau, boilurra bota alzaio, eta errezeta batzuetan ogia frigituta, moldeko ogia baina horretan, moldeko ogia frigituta agertzen da. Nik ekarri ditut, agian erabiliko ditut, agian ez. Kontua da gaur, esan dagoa, albardatzen ikasi behar dugula, eta orduan, albardatzia da, beti guri ez, oiasko papar bat, indio jarra ero zerbait, labean jun behar dana, hartu eta hirugiarra jartzia paparrean. Holan, hartu eta bildu, pum, lotu, eta honez zeiten dio, atal lehorra hueiei, koipea gehitzen die eta samurrau usten lortzen ditu. Baina gure etxean beti izan da, eta zentzua badaukala, albardatzia dalako zerbait geruza batekin estaltzia. Eta erabatean gure gurasoek ero beti indutena da, ogi birrinduarekin, ero irina tarrautzarekin, gauzak bildu indituzte zerbait. Orduan, albardatzia gaizki ez legoke, baina hostele izan teknikoki esan da, holan dago, eta eluiarren oraindik ez daukate albardatu, beraz bilatu imardute izago. Hori da, euskeraz usten dut ez dala azaltzen izteian albardatu hitza, baina egia da denak ondo ulertzeko, eta zigor rekomendatu dugun bezala, albardatu, dala teknika nahiko klasiko bat, betidanik ezagutu izan duguna, eta naiz eta euskeraz hiztegian ez azaldu, guk ulertzeko albardatu deituko diogu, ze ez da berdina albardatu odo arrautzeztatu ez da. Orduan, teknika honekin egiten duguna da, hirugiarrarekin edo koipe batekin estali gure hegaztia edo beste kasu batzuetan ere arrainarekin egiten hoi da, eta egiten duna da, koipe horrek geruza bat sortzen du arrain edo hegazti horretan, eta barruan kontserbatzen dira
likido edo zuku guztiak horrexegatik ez da hain erraz lehortzen eta teknika oso erabilgarria izaten da, ezta? Nik esan, nire bizitzan 2 aldiz albardatu dut, hau esaten da, gaztiren batero 2 aldiz sekula ez dut erabili, nik teoria beti jakin izan dut, eta nik horatzen egin, Ostalaritzako eskolan egon ginenean, irakasleak teknologia mailan ematen hartu, eta dakit zer dan albardatu, eta danak esku altzatu gendu nola, irinetik eta arrautzatik pasatzia bastetzuk, ogi birrindutik pasatzia. Ez, albardatu da, pan, hau da, bale. Nik egia esan, gauza hietako ez nioen deitzen albardatu, Hauei... Ez, baina arrautzeztatzerakon edo empanar deitzen zaiona gazteleraz, nik inoizen nion albardatu hitza erabili, baina egia da, bai, toki askotan eta batikan esaten dutela ere bai. Albardatu izan da. Albardatu. Lehen gibela atara diot, eta berez gibela barruan behar da, segero saltza iteko erabiliko da. Errezeta batzuetan fua erabiltzen dute, hau da, ahate gibela, eta horrekin gero saltza iteko, honek zapore asko emango dio, orduan hau, atara indio lehen bere tokitik, baina barrura, eta hau labera jungo da. Eta gure, oiazko atal honekin behar esan du, bestela gero gozeakin gatuko ginen, nik armitzen ikusten duzuen tokian argala dago, baina ez dakizuen zenbat jaten duen mutillo honek, orduan nila ikasi dut programa honetan jatekoa karri behar dela dexente. Ondo, lehen esan diazu, bai, prezio berdinean ez, ezta? Ez, aldea dago, Paisaia aldea dago. Nik, uste nuen handixauak izango ziala, baina saltzen dituztenak, hau izekoa da, 800 gramo pisatzen zituen, orduan, aldezek esango zuen moden, raziokoa, hau izango da, du askorik izango. Hau ere, gure pikantona ero hartu, lotu ingo dugu, eta esan dagoa, 200 gradutara, 25 minutu, hainbat errezetetanik, antzinakoetan, ikusi dut, atera esaten dute, atera erdi odolatan. Gero, beroa mantendu behar da, aterako izkiogu bere egalak eta dana, beroan eta ezurdurakin saltza ingo du, baina berotan mantentzean, hor bukatuko da kozinatzen. Eta egia da, Frantziako, sukaldaritzako plater tradizional badala. Azken egunetan beti pentsatzen genduen Frantziako errezeta batetaz hitz egiten ari ginela, eta berez ez beste herrialde bateko azal. Kasu honetan pentsatzen dugun bezala, ondo pentsatzen dugu Frantziako errezeta tradizional bata, eta salmi saltxa, Francesco Salmigondi, ez da nola esaten da. Qu'est-ce que tu dis, Salmigondi? Salmigondi, hor ondo, hitz horretatik handator, eta esan nahi duna da, nasketa bitxia. Hitz hortatik dator. Nasketa bitxia zai zergatik izango dan, igual osagai ezberdin asko dituelako, koipea, ez dakit? Baina... Frantzesa dela bakizati dakiun, ze gurina dauka barra. Oin, gurina erabiliko dugu igurtzeko. Gero gurinetan erregoziko ditu barazkiak. Gero saltza loditzeko bukaeran gurina erabiliko dugu. Orduan, gurina, errezetan nik 200 gramo ero jartzen zituen, nik 150 jarri dut, ze naiz hain gurin salea, baina gurina barra, Uste da, eizako ondarrak aprobetxatzeko sortu zela errezeta hau, eta ia errezeta guztietan egia da, agertzen dela lehen da bizi, okela labean kozinatu eta ondoren saltxa egin, baina nunbaiten ere irakurri dut nik, okela gordinik saltxa barruan sartzen dela eta bertan kozinatzen dela. Egia oso toku gutxitan azaltzen dela horrelaxe, baina zein izango zen jatorria edo nola lortuko zen errezeta hau sortzea ez dakit, baina badaude pare bat historia edo egia izan litekenak. Nik hor, ez jakintasunetik, nik esate izute, errezeta guztiak aurkitu ditudana, da labean aurrena gero tokiepel, subijanak ere badauka bat, tokiepel batean mantendu, eta bukanan saltza alde batetik egin, salmisa inda daukagu, eta gero gainetik bota, ez da saltzan berriro sartzen, eta hori irekin aldi bat, nik hori ingo nukela, eta gian gero hori ingo dut, ze bakizu nik zerbait errezeta bate jartzen badi, beti pixkat nire ikutua gustatzen zaite ematea, eta nik saltzan sartuko nuke, irekin aldi bat emateko, eta hor zaporeak eta gustatzen. Ja da saltzan denbora asko da balima daukazu, igual lehortu egin daitekela, ez da? Guk hau atarako dugu moduan erdi gordinik, ez dakit, Bueno, saltzarako erabiliko ditu, 2 tipulatz, asenario bat, tipula bat, gurina eta hau dan uste jarriko dugu, ereino zosto batekin eta eskai lehorrarekin koiarak adatxo bat. Txiki inda dana, hemen sartuko dugu,
eta hori erregosten jungo da, zandakoa, gure salmisak, gure faisaiak labean behar ditu, 25 minutu, berez, 25 minutu, baina tamaina hortan nik uste dut 20 minutukin nahikoa daukala, berreun da marra dutara. Ba, guazen pixka bat, faisaia hobeto ezagutzera, eta egia da, oioen familikoa dela hegazti berezia, eta lumaje ikusgarri bat dauke. Emearen kasuan izaten da, diskretuagoak izaten dira lumaje horiek. Kolore, gorri ilunagoa dute ikusi dugun bezala, ezta? Oioekin edo alderatuta, aragiak kolore gorri ilunagoa daukate, zaporea ere nahiko intentsuagoa da, zaporetsuagoa, fuerteagoa, nabari da eizako produktu bat dela, ezta? Eta jatorria Asian dago. Betxo. Asiatik dator, eta egia da, eiza interes hauen gatikan Europa aldera ekarri dituztela, eta gaur egun hemen inguruko gastronomia, Espainiako gastronomian, Frantziako gastronomian, herrialde hauetan, eiza kontsumitzen den herrialde hauetan ere, gastronomian popularidade handia izan duela azken urte hauetan. Nik egia esan, aurkitu, eizan munduan nik ez dut ezautzen, jendeak ez da eizatzen dituen, hemen inguruan, aukera dagoen, kanpora juten diren, baina egia da, nik hemen errezeta hau erabaki nuenean egitea, sartu nintzen horan pixkat olakoetan interneten bilatzen esartzen zara, gero harakinarekin ere hitzein nuen, da bera nik eskatu eskero hor badaukat ekoizle bat ekarriko zidala, eta ez da izan, interneten nahiko errezai da, eta saltzen dute hau, astegikoa eta izakoa. Biak. Hau izako da nirea. Nik badauket lagun bat, eizatzen duena eta horrela, eta beak, bere teknika da, txakurrarekin. Eta beak txakurra egiten duna da, joaten da, usaintzen du, aurkitzen du, eta beak esaten dio, ze batzutan egoten dira, arboletan edo horrela izkutatuta. Orduan, txakurrak usaintzen duen eta ikusten duenen, joaten da gerturatzen da, orduan, egan hasten da, egaztia, eta egan hasten danean, orduan eizatzen duzu. Osa, oiagurren antzera ero? Horrelako, bai. Ez dakit, nik. Eta gero, hegaldietan ere izaten dira, baina hauek normalian hegaldi motzak eta horrela egiten dituzte. Idearik ez, nik esate dizut, idearik ez, nik olakotan, dakiten da, legunean gure aman etxe inguruan, baserrian, basurdetan ibili ziela, eta aukeran gure etxetik gertu ibili ziren, Bai. Eta egia da nahiko kontrolatuta daudela hauek, ez? Ezin dezu noski edonon eizatu, eta gainera oso kontrolatuta dago, ze oso gutxi omen dago, eta kontrola oso zehatza izaten da. Galdetu behar diot, hemen gu badaukagu lagun bat hemen lantaldean ibiltzen dela batzutan eizen, da ari galdetu behar diot berak badakien zerbait edo, faisaian inguruan kontrolatzen duen. Faisaiaren inguruan hitz egiten ari garela ere, lehengo urtean, film berri bat atera zuten, Faisaien Irla izena duena. Hori Irunen ere, ez da ona, ez? Irun, Hendaia arteko, Irla meko ezaguna gure artean. Bidasoan, ez da ona? Hori da. Eta 6 hilabeteko kondominioa dagoen irla bat da, hau da, 6 hilabete Frantziak administratzen du irla hori, eta beste 6 hilabete administratzen du Espainiak. Baina kondominioa ez da inorrena. Osa, huarte ez da inorrena. Hori da, eta da kondominio txikiena mundukoa. Beraz, nahiko berezia film oso, ezaguna egindana, eta 2025an aurkeztu zena. Betxo. Nik entzun nuen, eta irratian ez da programan batean ero hitzein zuten bere igunua, eta badakin nun dago, handik, korrika 2 edo 3 aldiz pasatu naiz, eta, uarte txiki bat, ez pentsa jendeak uarte entzuten duenean, ja imaginatzen du, ez dakit, lekitxoko ez, txikisa da, benetan txikisa da, eta, baina enekiena da munduko txikiena zan. Txikiena da, eta, etorkinen historiarekin, eta horrela, lotura handia dauka, pelikula politxa, sakona, beraz. Balin badukuzue aukera ikusteko pelikula bat da. Gaur egun, zenbat egia daulako pelikulak eta garai batean, jun behar ginen bideoklubera, eta pelikula alokatu inbar, zetezan, gaina gero atarazote dituzten makinak eta bideoklubean dateatekoak, eta gaur egun hori dana etxian daukagu, hori zenbat denbora juten dan pelikula bat bilatzen, ero zer ikusi pentsatzen, eta gero, jendiak ez dauka denboraik kosinatzeko.
Jute zaigu denpora. Hori ja galtzen dijoa, Bideokluba. Galdu die, existitza alda bain di bideoklubea. Nik uste... Nik behintzat gure herrian bagenezkan, pare bat, eta ja noski ja ez direla existitzen. Gaur egun gaina plataforma digitalekin eta horrela, ia dazkezu pelikula guztiak eskura. Beraz. Gure ama, baserrian guk egon gela osala, handia da. Bada ere, gure ama zeukan telebista bat, oin arte, ez da, 800 urte zituen telebistak, 800 ez, baina 30 gutxinez, bai, olako telebista bat. Kriston sala handia, eta alako baten ja konbentzi jut, eta erosi diot, alako, telebista handietako bat. Han azpian zeukan DVD-a eta bideoa reproduzitzeko gailua, eta hau bote emar dugu, eta Geredia elkartea Durangokoak, enteatu nintzen bate lagun batek esazian, ez bota, Gerediakoa behar dituzte, nengo bideo sarrak gero pasatzeko digitalera ez da izan da. Bueno, pasatu diet, orduan, zerbait dago, funtzionatzen du. Bai. Gero guk ere aparatuak eta horrela, bideoak ikusteko eta horrela ez ditugu. Ja, gaur egun telebistan, lehen, CD-ak edo zer gauza sartzen genituen ikusten. Ni gaur egungo telebistan ja ez dazket tresna horiek bideo hauek ikusteko. Gaur egun ja Smart TV eta hori danakin da, dana eskura daukagu. Hori galtzen diko. Bueno, hau ja oso sarra galtzen da, baina nik ezagutu dut lehen bi katez zauden, eta altzatu beharra, eta pak, botoi bati, eta urrengoari. Aukerak egin ezego, gero 4-5 ere ginen mandoa, da ja mandoa san la ostra. Eta igual telebista etzanen ondo ikusten ez, kolpe bat eman alde baten, edo bi ez da. Horrek beti funtzionatu izan du, beti. Eta gehiago esango izu. Eta funtzionatzen zuen. Eta funtzionatzen jarraiten du. Ne ordenagailua batzutan jartzen da pixa dola, horako... Golpetxo batzu, baitekiro, tok, eta... Ez dakit hor barruan ze konexio jendian ero, konpontzen dela. Bueno, azenarioa tipula eta tipulatza, hemen erregozten gogoratu gurinarekin. Eta oin, errezetan jartzen duen moduan, ereinoz oztoa nik osorik jarriko nioke, baina gero irabazi inbar dugu. Hau, txikitu ingo dugu, eta ereinotza ere barrura, eta gero hemen eskaile horra gauko, jarakadatxo bat ero gutxi bera, hau ere barrura. Beraz, gure belarri kutuare izango du? Eskaia belarra alda. Zain duda, nik ikusten duaren, zuaizka bat ez du maten gehiago. Hori da, ez da belarra. Trukotxo batan, baina ondo harrapatuta, egia da, zuaizka txiki bat dala, eta, adar xamurrak dira. Beraz, platera honetan, belarrik orduan. Hau ere zuaitza da, ostoa da. Ez que belarru zaintzua deitzen zeien nahi, zeintzu dira belarrak, erromeroa adar bada, ez? Eta horri ere belarru zaintzu deitzen zaio. Albaka bada belarru zaintzu bat, perresila bada belarru zaintzu bat, hauek ez dira. Gehienak ez dira. Eta bitxikeri moduan badakizu zenbat espezie ezberdin dauden eskaiarenak, zenbat esango zen intxuzea daudela? 50. 500, 500 ezberdin. Ni bota diot hemen eskaiiz insignis normalius. Hoi da, berrunda maikagarren barietatia. Ez, baino ez, ikusgarria ez, nik ikusten dituenen, esaten du bat, 2, 3 asko jota izango zirela, baino egia da daudela 500 ezberdin. Badire batzuk. Eta nik ez dakit, edo norre ondan mundu honetan ezberdintzen duna batetik bestera. Bai. Edo da, ez? Armitz, beti dao norbait, olako gauzetan, abila o frikia edo deitu jozu nahi dozu moduan, baina beti dao norbait horrelako gauza kontrolatzen dituela. Beti dao norbait. Hau egin da, gero, faizai atarako dut, ataleta moztuko dut, eta erretilu berdinean, gure barren gorriako txampiñoiak laurdenetan moztuta, bertan botako ju. Orduan, horri oraindik 14 minutu falta zaizkionez, hartu eta laurdenetan mozten jungo naiz bitxartian, Zu, segi, lasai, denbora dauko goitu. Bitxikeritaz hitz egiten ari garela, beste bitxikeri bat kontatuko dizuet eskaiari buruz, eta, kontatzen da, erromatarrek, beraien, gerren aurretik eta horrela indarra hartzeko, bainu bat hartzen zutela, urberarekin, eta eskaiarekin. Bai, Eskaien sartuta, hori da. Gu gaur egun, hementxe oiasko bat sartzen du bezala, lapiko batean beraiek egiten zuten alzan.
beraien baineran edo horrela, urberua, ezkaia, eta beraiek sartzen ziren, esaten zuen horrek gero indarra ematen ziela, borrokatzeko. Orduan, hartzen zuten da, etxaiai da, greziarri da, parkatu itxoin, baino hartu behar du. Itxoin, errespetu, gure bainoa errespetatu ezazu, eta gero ja, itzein dugu, gerra iten dugun, ere. Ez dakit, baina nahiko urrutira iritsi ziren, erromatarrak, beraz. Zerbait izango du. Igual horietzan, beste gauza batzuk izango ziren, baina... Bueno, hemen txorien askotan aipatu izan dugu, gaur egun erabiltzen ditugun belarru zaintzu gehienak eta horrela, garai batean, eta gaur egun oraindik erabiltzen dira, baita medikuntzan pilo bat erabiltzen dira. Orduan, bueno, bai, onak dira, plater bati zaporea emateko, baina osasunerako ere onak badirela hainbat badakigu, orduan. Bueno, egiten bazuten zerbaiteatik izango zen, Bai, beraiek horrela ikusiko zuten, eta beraiek funtzionatzen balen bazieten, bida, aurrera. Hemen badaukat beste gai berezi bat, nahiko kuriosoa, ez zaizu iruditzen lehengo gazteak, edo gaur egungo gazteak ikusita eta konparatuta gaur egungoak gaztegoak diruditela, fisikoki esaten ari naiz. Hau da, duela 30 urteko, 18 urteko pertsona bat, edo gaur egungo gazte bat 18 urterekin, bi argazkiak onduan jarri, eta bata gaur egun normalian gazteago edo aurpegi gaztegoa ematen du, lenguan baino. Guk ez genukan pentsamendu. Zerbaitegatik esango duzu hori. Egia da, bai ikusten duela gaur egungo 50 urteko gazteak, gure garaiko 50 urteko aitzonak baino gazteagoa direla. Hori bai ikusten da, baina gaur egungo gazteak lehengo gazteak baino gazteago? Ez dut uste. Hor zerbait faiatzen du. Bueno, ikerketak horrela esaten du, eta gauza da, gaur egungo onurengatik eta horrela, jendiak kalitate bizitza hobea daukalako, hau da, esaten zuen ere. Eguzki krema ipintzen dute, eguzkitaz defendatzeko hobetago, elikagaiak hobeto kontsumitzen ditu, ze nutrizio aldetikan informazio gehiago dauka, eta hori denak egiten du kalitate bizitza hobego bat izatea, urte gehiago irautea, eta horrexegatik konparatuta lehengo pertsonak edo gaur egungo pertsonak urte berdinak izan da, gaur egungoak gaztegoa iruditzea. Eta hor eraginik ez dauka, nahi dut esan, horrek nola radikal libreak eta reggaetoia entzuteak ez daukalte egiten. Nahi dut esan, haulango... Agian, ze bai alde batetik onura daude, baina musika entzuten den musika maila gero horrek ez du inungo eraginik. Alderantziz, horrek bizitza ematen dizu, eta denatatik entzute ematen dizu, bizitza ematen dizu, postasuna ematen dizu leitasuna, eta horrekin hobeto bizitzea. Hemen ikusten du bakotza norantza egiten duen, erratza norantza garbitzen duen, eta hemendik urte batzuk barru, badakizue, telebistak hori dauka txarra, hemeroteka deitzen dana. Hemendik 30 urte barru, 20 urte barru armintzek entzungo ditu bere hitzak eta esango dut. Gaixura, gaur egungo gaztiak, eta... Hori etorriko zaizu gazte. Bueno, etorriko dena da, gure faisaina, baina oindik labian daukagu. 6 minutu falta zaizkio, itxoin dezagun, eta esan dagoak. Gero aterako dugu, hauek, ikusiko zu, saltza nola egiten dugun, eta no aurreratzera. Segi gurekin. Orain laburbilduko izuet egin duguna. Faisaia atara dugu, ataletan paparrak, iztarrak eta egalak atara izkigu, eta horrek erretilu batean, labean, itzalita gorde ditut. Hemen, faisaia egin duan toki honetan, barrengorriak egiten jarriko ditut. Eta faisaiaren ezurdura eta gibela, hemen daude. Orduan, gorputz pixka temateko hau saltze izango da. Irin, koiarakada bat gutxi gara dela botako diogu, ondo erregoziko dugu hemen, eta patxarra eta ardo zuriarekin busti ondoren, haragi salda bat daukat hemen, eta hori gainetik botako dugu. Hemen, Armintz, geroko norbaiten nahi badu, hau da? Norbaitek nahiko du, bai. Irugiarra, gainean egon dana, hau, bota ez da iken, hau, kendu iten diogu, eta bota ez du botako. Gaino horrek, platerari nortasuna ematen dio. Dena ematen dio.
Orduen, venga, hauei. Irugiarra ez tegu inoiz botako. Irugiarra beti maite dugu. Hori da. Patxarra, jak, kopatxo bat. Egia da, errezetan iten dutena, patxarra gero bukaeran, saltza egin da honean bukaeran, ikutu fuerte hori izateko. Ni sentitzen du, ni hortan oso lurrundu zalea naiz, eta patxarrak eta olakoak erailtzen du dituanean, beti lurruntzekoa naiz. Gordineko horziz gustatzen uste. Osondo. Ardo txuria, eta hau lurruntzen denean, Egia, salda. errezeta elaborazio desente daudela gauza asko egiteko, baina gero platerak eskertzen du, bakoitza eskertzen du hau da. Berretxikuak, salda, ogi frigituak emango dion zaporea. Ekarri du, ogi frigituak gero, espada jartzeko gainen denbora izan dugunez, olietan frigituta. Hau, guk piztuarekin lehen hostalitzako eskolan beti atatzen gendun guarnizio moduan, beti izan ogi frigitua. Joder. Eta gizegat izan, eta antzinako errezetetan nolan agertzen zen. Zin bas. Hombre, goixua seguru daula. Bai, ogi frigitua olietan zein ezaio gustatzen. Gaina kurruskari toke berezi hori ematen dio gure errezetari, ezta? Orduan, tekstura ezberdinekin jokatzeko, plater bat egiten dugunean azkenean, zaporeaz gain, teksturarekin ere jokatzen dugu. Eta izan behar ditu, tekstura ezberdinak, ezta? Perretxikuak bate izango du, ogiak kurruskari hori izango du, faisanak beste bat, horrekin jolastu behar dugu ere. Bueno, hemen, aragi salda, eta esan dakoa. Honi, utziko du, barrengorriak hemen ningo ditut, 5 minutuz, saltza utziko du, 10-15 minutuz hemen irakiten, gero iragazingo dugu, ez dugu birrinduko, iragazingo du, saltza alde batetik, faisaia beroa mantendu dugula labean, eta gero izango da, ez dakit, ikusiko dut, agian barrengorriak hemen sartuko ditut, saltzan sartuko ditut. Improvisazioa. Improvisazioa. Momentuko gauza. Dakidan bakarra da gero gurina botako diegula saltza iloitzeko, irin pixka badauka, baina gero gurina jungo da, eta boilurra pirrinduta bukaeran gainetik. Ez galdu hau, Ni Frantzian egon nintzenean lanean, arbintzei izaten nion, sukalde burua, jartzen zen, 3-4 lapiko hemen, saltza ezberdinekin, harinak danak, eta gurina kajakada bat zeukan hemen, gurin hotza, laukitxotan, da pixkanaka botatzen eta nahasten. Eta saltza hauek, oso krematxuak, oso gozoak, pixkat astunak, baina benetan ederrak geratzen dira. Egia da gurinakin loditzeko gurin desente behar dula, ez da? Ze irinakin irin pixka bat bota ezkeo, ja nahiko lodi gelditzen da, baina gurinaekin loditu nego elmezu saltxa bat, gurin desente behar du. Kaja handi bat zeukanan, gurinana, eta bota beldurka. Bueno, hemen, egia da, txampiñoiak inditugu, eta faisaia bertan erredegunez zapore oso goxu hartut, eta bere hortan nola guarnizio moduan aldamenean jarriko dio. Orduan, saltza badaukagu, fina holan utziko dut, gehiago beno aloitzen, gurina neikoa dauka. Eta ingo duguna da, gure iztarra jarriko dugu. Hemen, gero, xerra finetan moztuko dut bere paparra, hau, aldamen batian, bestian gure barrengorriak, eta, faisaia, egin daukagu, errezeta klasiko bat, sekula utzik ez duen egiten, eta faisaia ez baukazue, oiazkoarekin ero, nik hemen, ikuste duzu, hemen dauka beste oiazko txikia. Ezaztu gure... Bai. Lehengo, botako dio saltza gainetik, eta ero boilurra... Boilurrak, ezaztu, beldurka, hortxe daudela... Eta, daukagun hor etxean daukan boilurra hau, eta esan nuen, zerbaitetan erabiliko dut. Ondo etorriko zaio. Gaur, saltza honi, gainetik, gero botako dio, eta, listo, gure faisai salmisa, klasiko handi bat, prest daukagu, eta nola ez, boilur, pixka gainetik, Bueno. Amarreko platera. Tak! Daunok, klasiko handi bat, esan dakoa, gaurkoan, faisai salmisa. Ermitz, sardezka, labana... Honek dena behar du, ezta? Bai. Tokirik ez, guk hemen? A ber, Bueno. ja paparra erdi moztuta utzi zut. Ardu, Venga. eman. Bat. A ber, zeibitzez zaitu. Hemen digan hasiko naiz ni. Ben, karratzitxua da, hanka sartzen duzunean disimulatzea. Eiza gustatzen bali mazaizue behintzat,
ezin hobea. Ze egia da, kriston zaporea daukela, kriston intentsitatea daukela, eizan haragi honek, Eta ez da infuertea, ni oiagorra eta fuertea biruitzen zait. Badauka, Badauka. naharitzen da izan dela. Izasaleak izan basa ere, baina... baina egia da, baina saltxak ere kriston zaporea dauka, boiurrak bere ikutxua ematen dio, Ona, amarrekoa, bai. bai. Zure errezeta orain, ez da gatzean geratuko, ez? Zaila izango da hobetzia, baina saiatuko gara. Bueno, lagunok, ikusitako errezetaren ondoren, nik ingo detena izango da errezeta pixkat apalago bat esango diogu, Boiurririk gabe, faixanik gabe, baina, bueno, gure osagaietan, gamba egongo da ere, Vale. kalitatea igotzeko, eta errezeta oso erresa izango da. Egingo dugu olio ozpin bat, brotxeta batzuk gamarekin, plantxatikan pasa, ozpin olioa gainetikan, eta listo. Beraz, ikusi nola egiten den, eta ikasi. Alde batetik, gambak zuritu, brotxeta bakoitzean 3 ipini eta zartagian gorritu. Bestetik, limoi eta laranja zukuak, eztia, baratxuria, gatza eta piperbeltza ondo nahastu. Eta amaitzeko, almendrak eotu, txigortu eta gainetikan gehitu. Bueno, ikusi dezue, osagaiak oso errexak, errezeta oso simplea, oso, modu bizkorrean egiteko, eta bisualki, platera ezberdin ikusten dena, ez? Ia beti platerean egiten ditugu eta horrela, eta egia da, igual kasu batzuetan eta horrela, evento edo ekitaldi ezberdin bat daukagula, eta gustatzen zaigula, era ezberdin batian egitea gure platertxo hauek. Beraz, zera ezberdin eta zera erresa, kasu honetan, makitxo hauek edo, txotx luze hauen bitartez, platera hau egitea. Orduan, nik hemen ingo detena da, bakoitzean 3 jarriko ditu, 2 alde batia eta beste aldera, eta ondoren, hementxe dauket zartagia bero-beroa, ingo detena da olioa bota, alde batetikan pasa, bestetikan oso gutxi, zen nahiko beroa dago, eta egia da, gure gambak momentu batean egiten direla. Eta beste alde, bitartean ingo detena izango da, olio ozpin bat, laranjarekin, limoiarekin, eztiarekin, eta baratxuriarekin. Oso, no? Bueno, nik txitsi holan broxetak ere ikusita, Hori da. etortzen zaizkeana da, guk, zuek Gipuzkoan ez daukazu egiturai. Gu Bizkaian egiten du, egin duen, otzaian izaten da hor txitxiburduntzi eguna, eta hor herri guztietan txitxiburduntzi egiten da, azkenean txitxiburduntzia da makila luze bat, normalean urretxa izaten dela, puntatara, eta puntan txoixua, odolostea, txistorra, irugiarra sartu, eta baino, beti hor argazkiak horre ekarri dizkizuet, argazkietan ikusten da. Bezperan inzan bildotza erretzea, bildotza arkumia erretzea, ez? Txapelketa inzan. Eta gero, txapa horiek lurrean daudenak hor ikatza jarri zan urrengo dunean, egurrakin zua egiten da, eta gero, jentia aurrekin eta batera, zu hor txingar horren gainean, itxen da txitxiburduntzia, txoixua erreiten da, bi aldetatik, herriak euro batean ematen zuen txoixua eta ogila, eta ero ogitartekoa, hor. Brunch deitu nian lehenunean, guk 11etako moduan, txitxiburduntzia, eta etxera jute zaolako ke usai zoragarri batekin, gero dutxara sartzea nahi esko da, baina oso, polita izan zen gaina jente bat, arbintzu eskiatzera eta juten, zara? Bai, gustatzen zait. Jendia nola etortzen, arpegiak gorri indez? Bai, justo guzkitako betaurreko marka guztiarekin. Hemen jendea betaurreko egin egongo bazan, egotean azuaren parean, baina holan dana gorri-gorria zeukatela. Hori, eguzki krema bota behar da horrean? Bai, nik... Bromarik gabe, igual. Baina, benetan, eta jentean bekokia dana gorri-gorria, eta esan genion bati, jartzen dizu betaurrekoak golan euskitakoak, eta horrekin gero holan pixka txuria emango zenun, etorretzarela, ez dakit, holako kantantxutik, esatearren bat. Klasiko handi bat iten dana Bizkaian, eta txitxiburduntzian, betidanik izakiak nola kozinatu dulen, ez? Aragia hartu, eta holako makila baten edo zerbaiten puntan sartu, eta erre altzan moduan. Gaur egun broxeta daukagu, eta askotarikoak, hemen jarri alduzu bakarrik otarrainskak batzuk
piper berdeak, kipula, tomate, txerri tomateak tartean sartu. Piperrak, gero igual, edozein arrain ere, edozein, igual, egaluzea, igual, legatza, Arakiak baita oiaskoa bebai inaldugu. Edozein gauza. Nik kasu honetan, gambarekin bakarrik egin dut, baina egia da, pilo batera daudela ezberdin egiteko, eta etxian, hoi da, irikitzen dezuen zuen ozgailua, bertan aurkitzen dezuen ia edo zer gauzarekin egin daiteke. Bai. Bueno, hau esan da, zapata ezin da sartu hor. Hau da, larruzko zapata bat ezin da hemen jan, ezin da sartu eta horrerreta jan. Hau esan da nora noa ni, ondala 127 urte, jaio zan Charles Chaplin. Bai. Aktore, zuzendari eta artista mundia. Bueno, honek grabatu zuen Urrearen sukarra filma, ez? La fiebre de oloro, eta horreko agertzen da Charlie Chaplin behartzu bat, urre bila juten dala, eta nolako ekaitz batek, elur ekaitz batek harrapatzen ditu bera eta bere lagun potolotea hundia, txabola batean, sartzen dira, eta tartean, jatekorik ez zeukaten, zapata bat ikusten da, zapata bat hartzen dutela, larruzko zapata, eta hori jaten. Larruzko zapata hori regalizezkoa zan. Regalizezkoa. 60 toma egin zituzten, eta azukre igoera bategatik Charlie Chaplin, gure laguna handia, ingresatu behar izan zuten. Medikura joan behar izan zen, karo, 60 aldiz, moztu, berriro, venga, zapatari, berriro, moztu, berriro, pon. Bueno, izan gendun hemen Paul Newmanek ez dakize bat arrautza 50 jan behar zituen, bakarrik 8 jan zituen. Bueno, antza, Charlie Chaplinek, bere larruzko zapata hori 50 aldiz probatu zuen. Hori gaur egun, sare sozialetan edo asko ikusten da proba bat, non ez dakizun zer dan, benetazkoa ala pastela bat. Hau da, igual, zapata baten itxura dauke, eta zuk asmatu behar dezu, zapata bat dan, benetazkoa ala pastel itxura dauken, edo zer gauza, Artistak daude hor. Kriston artista daude, eta ia esan, kriston lortuta daudela, Benetan ez dakizula egitazkoak dian, ala ez. Hemen txorienen erakutzi gendu, nire alaba etortzen zanen txoriene da, oindala, hori izan zen oindala 8-9 urte, pastek, Iñaki Izagirre pastelero gintzigun, alabak eskatu zian urte betetzetako mugikor bat, telefono mugikor bat. Eta nik oparitu nien olako pastel bat, olako handia zala, One Touch Easy, Alcatel, mugikorra, adreilu baten moduko ezala, letrak eta dena berdin-berdinak, gero hori pantailan jartzen zuen, zorionak. Eta barruan zan, marrubikin da indako olako bizkotxo bat, oso goxua olako Red Velvet antzeko zerbait zuen, baina kanpotik, horekin, azukre ogiarekin indako ore horrekin, eta ikusten zuta benetako mugikor bat. Plastilina bezala erabiltzen dela, eta orduan eman dezaiokezue forma nahi dezuna. Eta ia da, detailarekin eta horrela egiten balen badezue, oso zaila dela, aurkitzea egitazkoa dan, edo ez, eta joku hori dago, ikusi dut sare sozialetan, eta oso politxa da. Pelikulan hartzen du indio jarritxura. Indio jarretena. Honek, bestea, karo, alako baten, olako amez bat dauka honek Charlie Chaplinekin daun tipuak, eta Charlie Chaplin behiratzen du, eta indio jar bat dala uste du, eta bere atzetik, eta Charlie Chaplina gaina imitatzen indio jar bat izango. Ezka hori bera bakarrekin nien zuen. Artista hundia, nik oso hori izapenen doka, hori diktadorea hundia, eta baloiarekin mundua izango baza moduan, nola angela batean jolasten, eta guk hori euban zineman ikusten genuen. Zenba gauza esaten zituen ez zer esan gabeza? Bai. Eta guk, ze gutxi esaten dugu, nahin besti zegin da. Hori, arrazak. Zela, Justo kontrakoak. Zigor, ni hemen txeni joa ja errezetarekin aurrera, nire brotxetak ja prest dauzket. Hemen egin detena da izan da, limoi zukua, laranja zukua, eta ingo detena orain eztia bota, baratxuri txikituta ere falta zait hori bertara botatzia, olio virgina extra botako diot, olio on bat gainetikan izateko, eta hemen egiten ari naizena da, zartagi hau berotu, gure almendrak txikitu, ez dena egin pasta bat, baizik eta almendra txikituta egotia, eta gero txigortzeko, ze almendrak behin txigortuta daudenian ematen dio kurruskari kutsu hori, eta hori nahi dut.
kurruskari ikutsu hori izatea. Lehen esan dugu teksturak oso garrantzitsuak direla errezetetan. Bai. Tekstura hau izango da kurruskariarena. Oso, no? Bueno, beitu, broxetak aipatu dituguna hemen ez daude, baina Islandian balea harrapatzea badago oraindik gaur egun, 3 herrialde uste mundu mailan bakarrik aldutela, Islandiak, Norvegiak eta Japoniak, eta oso ohikoa da, plater tipikoa, naiz eta, bueno, pixkat polemikoa da orain debekatu nahi dute, egiten dituzte balearen broxetak. Balea haragiakin egindako broxetak. Noizbait dastatu duzu balea? Ez du dastatu inoiz. Alberto, gure zuzendari hoiak, holako bidaia batean, Txiloeko bidaia batean, ni etorre baino lehenago, dastatu zituen, eta esaten zuen, zala haragi gorria bezala, baina oso fuertea, oso zapore fuertea zeukala, eta berari gehiegi ez zitzaiola gustatu. Nik, bi hiru ezagutu ditut dastatu dutenak, eta 3 berdin esaten dute. Oso fuertea dela, haragi, zapore, oso fuertea daukala, eta azkenean, ni etortze, ugaztuna da, eiza da, ez? Azkenean eitzako eizan antzeko izango da. Lehen jandugun hemen faisaian antzeko, ez? Eizan ikutu bat izango du, eta nik irudiak ikusi ditu dena oso haragi gorria ikusten da, eta, Euskaldunok bale munduarekin eta ze historia izan dugun, ez? Gure kaleak eta argitu eta gure etxeak argitzen zituen, batez ere horretako juten ginen Euskaldunak, oliotako, baina, gero, ezurrak eta erabiltzen ziren baita, haragia ere erabiltzen zen baita, eta, Benito Lertzundi 1977 urtean, atera zizkigun balearen bertso famatu haiek, non esaten zen, ez? 1900 dalenen urtean, maiatzaren 14. egunean, Urioko herriko, kaiaren aurrian, balea agertu zen, hor dago zen, ni txarra nahi zen, ni kosinatzen zerbait motatzen. Oso, ondo. Gu errezetarekin aurrera goaz, maitzen ari gara, nik hemen egin detena izan da, olioz pina, ondo prestatu. Bai? Igual, platertxo politiago batian... Zapala beha, undia berko duzu ez hori... Hori da. A ber... Politxa gelditzen dana. Hemen. Ezin dut hemen dikan kendu ze nahiko berua da. Oso berua da honen guk beti obradoren esaten dugu. Ze, asko pixatzea aldu, ze. Asko. Ikutzen dezunez, seitun askatzen dezu. Burniskoa da. Honek kontutan euki, pixua handia daukala. Eta hemen izan ezkero, hemengo sukuak eta baliatzeko, ospina olioa bota alduzu hemen, nasi dana, eta horrek, beti emango dio, ez? Gambak hemen bertan inditugunez, horren zapore erikutu bat ere, hori da. Okurritu zaitu inpapatian, ikusten dezu, era oso errezean, ospina gainetikan, eta gero botako dio dala pixka bat, perrexi pixka bat gainetikan, kolore pixka bat izan dezan. Eta gure almendra txigortu dauek, ez? Eta almendra txigortuak ere gainetik. Oso, ondo. Bihar lagunok, ostira dugu famatuen eguna, eta adi! Zeskaera berezi bat dugu, haino aurreratzen gehiago. Baina... Zeskaera berezi bat, Bai, berezia gaina. Bitu, aurrenekoa nik uste dut eskatzen digula barazki jalendako zerbait. Zegia da, guretan eskatu dizkiute gozoak, gaziak, arraia, kanpoko errezetak eskatu dizkiute atzerrikoak, bertakoak, klasikoak, danetarik eskatu dute, baina hau izango zen aurrenekoa veganoa izango dela. Así que gero ikusi bideoa eta eman buruari armitz zezuri tokatzen zaizu luzea. Hementxe egunero errezeta berriak prestatzen, pentsatzen eta beti zuentzako. Eta hauxe izan da nire gaurko errezeta. Bueno, hau nola jaten da? Eskuakin, edo... Eskuarekin, brotxeta hartu eta aurrera. Vale. Ezin gaizki geratu, ez da? Hau, beti gozo daudea, bintzera. Goxua erresa... Eta ospinoli garena puntazo bat, Hor dondo geratzen da. Bueno. Ondo pasa usteguna, pintxo putea jundaro zuen segi, bihar ez utzik egin. Horritxuri nera. Hor.